Brigitte! Bai. Egunon! Egunon, Ibon. Zer moduz? Ondo. Ondo? Beno, zertan ari zara ba? Lauburu bat egiten nahi nahi. Laburu bat egiten. Bai. Erloju bat egiteko. Hori da. Zurarekin, ezta? Bai. Zurarekin, zura lan egiten dut. Zaten zu, marrazten duzu plantilla baten gainean. Bai. Moztu. Moztu, gero liratu, Bai. tintatu, bernisa ematen dut, eta bukaeran horako erloju bat. Pila bat jarri. Bai, pila bat jarri eta txukun-txukun. paretan jarri. Oso ondo, ederki. Denda politia daukazu? Hemen. Bai. Denda polita, zuk politatzen aten duzu. Bai, ze lan klase, ze produktu egiten dituzu hemen, laburuak eta bai ikusi ditugu mordo bat? Apaingarriak egiten ditut, hemen saltzen dut, baina usu azoka joaten naiz eta iparaldean eta ere egoaldera joaten naiz usu. Lehen esaten zenidan, batez ere hegoaldera joaten zara, ezta? Bai, gustatzen zait, jende asko badago eta giroa beti ona da azoketan. Non saltzen da gehiago? Durangon, Durangoko azokan abenduan baiet. Nolaz hasi zinen? Nola, lehen... Jakin badaiteke, bintzat. Nire bizia jakin nahi duzu. Lehen Angen bizi naiz eta... Barkatu, Ange, Frantziako iparraldean Bretaña ondoan. Bretaña ondoan dago Ange. Eta eskualdun bat topatu dut, orduan Sanperera etorri naiz. Euskaldun bat agertu zen zeure bizitzen, ezta? Gero eskola ikasi dut, normala da. Euskaldun berria zara? Bai. Euskara ikasi duzu. Pitiaka, orain duela 10 urte zurralde egiten dudala. Brigitte. Bai. Hemen iparraldean, batez ere, horrelako artisaulan oso folklorikoak egiten dituzu, ezta? Zain nuke, laburua, pala, baserria, halako, ez dakit, axaleko kontuak edo. Ez dut pentsatzen folklorikoa dela, baina gehiago tradizionala. Bukatuko dugu? Bai. Asko eta askotarikoak omen dira zorionaren formulak, baina gure gaurko gizartean posible ote da gutxieneko barne oreka topatzea lanean gustura edo gutxienez beti gogotxartuta aritu gabe, emakume honek nabari du lana behintzat gogoko duela. Barkatu atrebintzen jo, hau esate baterako zenbatean saltzen da? Zenbat eurotan saltzen da? 35 euro. 35 eurotan. Eta honek, zure ofizio honek bizitzeko ematen du, Brigitte? Bizi naiz. Bizi modua desberdina da. Egoaldean beti karrikan zarete eta oso atsegina da. Beti mugimendua, beti aurrak, irinoak. Hemen? Ez, egoaldean. Hemen desberdina da. Hemen gauzak antolatzen direnean ez da beti jendea. Hora da. Antolatu behar da eta segitu. Jendea etxean gehiago biltzen da. Bai, nire ustez bai. Ezakit zergatik hona da. Hemen, produktu txikia ikusten ditugu, baina haundiriak ere egiten dituzu. Haundirien bat ustez baiet, ez da? Bai, egiten ditut imanak, pinza tikiak eta ere liperrak. Liperrak, hemen espeleta, hemendik nahiko hurbil dago, ez da? Horregatik, espeletako biperra oso famatua dago. Egiten dut termometroloekin, neuli desberdinak eta erlojuarekin ere. Erlojua, termometroa eta argazki ateratzeko ere, bai? Bai, begira. no? Zeuk egina da. Zartu burua. Horrela. A ver. Euskal Herria etorri zinean, zerk piztu zuen zurarreta? Zer egin zaizun deigarria? Jendeak. Kultura, hizkuntza, baloreak. Zerbait hori... Ezin dut... Ez dakit nola ejan. Gertutasuna, lurrarekiko... lotura ez dakit... Herri bat? Herri bat, bai. Hori ikusi zen duen, ez da? Bai, nenantako hori da.
kanpotik etorreta ikusten da hemen herri badagoela. Bai, horigatik hizkuntza ikasitut. Horregatik egiten duguk herri people. Haze begi kokinak dituzuen esan digu Brigitek sartu ordurako. Niri behintzat, aspaldi esan didaten, gauzik ederrena. Sekula ez deizagula gal, begi festagarri, jostari, bihurri, bisi-bisi, kokin hauek. Hauexe bai ditugu, Arimaren ispilu. Ondo bizi. Bukatu aldeu? Ez, beharritz egin behar duzu. Ez da pixka jarraitu edo, Begira, hemen marrak. Zu nagusiko horra, gero,